Oñatein parte hartzea aurrera eraman alizateko, izan demokrazian sakontzeko bideetatik edo izan parte hartze komunitarioen bideetatik, nola zeintzuekin, zein bermekin, zein printzipio jarraituta garatu behar dian esperientzia edo praktika horiek. Hori da araudiak markatzen diguna. Praktikan jarri dugun hori edo aurrera eraman dugun hori, udalak esperimentatu duen hori dana, aztertu dugu, ezaugarritu dugu eta ibilbide hortan edo egindako bidean oinarrituta, horko ikasketa kontuan hartuta, sortu dugu araudi berria. Orduan, araudiak bere zatirik handienean aurrera eraman dian praktika horietan oinarritutako normatibizazio bat edo egiten du. Esaten duena da, Oñatein parte hartzea aurrera eraman alizateko. Azken urteetan martxan jarri diren esperientzia edo praktiken artean, parte hartze komunitarioa edo artikulazioa, komunitarioaren artikulazioa bilatzen dituztenen artean, aipatu daitezke Eltzia herri sormenaren etxea bezalako egitasmoak, eraikin bada eta egitasmo bat bere horretan ere, hor dago ere baita udala eta herriko beste eragile batzuen arteko lankidetza egitasmoak, hala nola izan daiteke pakeleku edo nagusien etxea, hor daude ere baita baratze ekologikoak, orain martxan jarriko dugu ere baita emakumeen etxea prozesua, eta ikusiko da zein formartzen duen, baina baliteke ere lankidetza oinarri izatea edo bintzat gako horietan edo logika horietan planteatutako egitasmo bat izatea. Eta horren bestez, arautegiak esaten duenari kasu egitea tokatuko zaigu eta ikustea nola elkar alimentatzen dian arautegia eta praktikara eramaten ditugun prozesu horiek. Helburu bat argi edukitzea edo helburuak argi edukitzea oinarrizkoa da. Horrek ematen dizulako gerora eraiki nahi duzun edo buruan daukasun ideia horri forma emateko orduan ematen dizulako helduleku bat garbia, ematen dizulako aukera helburu horiek konpartituak diren heinean norabidea ere garbi edukitzeko eta helburuei buruz hitz egiteak derrigortzen dizulako egiten duzun hori zergatik eta zertarako egin nahi duzun zeure buruari ere behin da berriz galdetzea eta kuestionatzea. Eta askotan, iruditzen zait, oso gainetik pasatzen da urrats badala, denbora gutxi daukagulako edo presakari garelako, edo eguneroko lanean beste gauza batzuk ito egiten gaituztelako, baina helburua garbi edukitzea niretzat inbertsio bada edozein proiekturen aurrean.